Berrión ikusentzule guztioi eta ongi etorri. Zaldibarko udal pilotalekutik agurtzen zaituztegu eta bertan gaur Olaza roiaketako finalak jokatuko dira. Beti gara datorren txupeta dizera, bai, elete erdi barru nosu ondo da. Hortxe da Aitor Erauskin, 22 urteko mutila, Bizkaitarra Lemon jaioa. Eta Beitia utzi zuen atzean final aurrekoetan. Fitxatu duen pilotaria. Hortxe ikusi ditugu gaurko bi botileroak. Erauskinen lehen sakea. Erantzun Retegik. Aukera Julian Retegirentzat. Aztarreratu, jaso Erauskinek. Biak ere ezkerparetaren inguruan. Aukerako pilota Erauskinentzat. Txokoan utzi, hortxe da Julian Retegi. Gantxua egiten saiatu da, ez du gurutzatu. Jokaldi hau ere gogorra. Biparetak, Retegi iritsi eginda. Eta horren honetan tantua Erauskinentzat, azze tantu hau ere. Bai, tanto oso asko borrokatik. Retegi dejabi itzazulora eta kutxo urtozat handitxe eginda tantu da. Gero Erauskinek hartu tornabizek. Bere burua saldo egin du. Bere burua saldo egin du, Retegi dejabi altutxo egin du. Horren honetan sakea Julian Retegirentzat. Azpi-azpitik ondo, ez ineraman Erauskinek, sakez egindako lehen tantua. Oso... Erauskinek, dena eraman. Lan asko egin eta ondo borrokatut, ondo joka dute, Deja da, gai defensie danetik, oso tanto onda. Bertan, Berasaluze Altuna, Diaz eta Okinena izango dira. Ondo Erauskin, luze jokatuz. Beti ere, ezker paretaren bila. Ondo Retegi. Orain honetan Larri. Erauskinik dejada Zabalera. Ez da iritsi. Julian Retegi lauta bost. Emozioa dugu gaur. Olaza pilotalekuan. Baina, jogatzen. Horrek asko zango du. Eraman Retegik. Erauskin ezkerrez. Pilota loratuz. Bile bezkerra oso ma, Bi eskukin ondo. Ezkerratik ezkerrera. Erauskin, biparetak. Retegik eta Zabalean. Dejada bikaina egin du pilotari Bizkaitarrak. Ez ustean harrapatu du Julian Retegi. Nafarrak ez zuen, espero. Erauskinen sakea. Sake luzea. Eraman Retegik. Aukerako pilota Naparrarentzat. Erauskinek azze pilota eraman duen, oraingo bigarren hau ez. Lurrean Bizkaitarra. Amat amabi, txalo zaparra da Retegirentzat.
Ederki amaitu du orain honetan tantua. Retegiren sakea. Kantxaren erdira, eraman Erauskinek. Eta zaila, aurre jaso. Nagusi tanto honetan, Julen Retegi, dejada Zabalera. Erraz iritsi da Erauskin. Ezkerra irez orain. Ondo defentsan. Bizkaitarra, orain erasora, iritsi eginda Retegi. Azze pilota eraman duen Erauskinek, biparetak, horra ere iritsi eginda. Eta txokora, hau tantua, Enrique. Iritsi ikusten nien, horro tantuek, Erauskinek, ezkerreko orman zela, peloti altzela, zestapuntuzten modu, norman gola izan da. Zestan izango balitz bezala. Bai, orman hanki bintxe, orman gola izan da. Aretatik ora, Erauskin, hala ere eramatea lortu du, baina tantua Retegirentzat, biak ere bikain. Hanki orman iti, orman gola izan da, oso tantu, ikusgarriz ikusteko. Erauskin gasolinakin atea da, eta Retegi berriz gasoliakin. Erauskinek eta inda lana, Ondo orain Izkuinez, pilotari emanez. Agintzen Erauskin. Horretan ikustu, Retegi maitxu bat eman. Tanteuen, aguntetan deuen nien, ez dugu ingerra danai pintxe. Pelotazo bat ona hartzen da nien, ordu minutu ingerra. Horretan da pelotari betean bat eman. Niki gazti izena. Julen Retegi. Hace tantoa, Zabalera. Kampo antzalo ustezuen Erauskinek. Erauskinek kampu zara eta berat, ez da, bastante gabila petxuzekin da, Alda handia bai, Retegiren alde. Eraman Erauskinek. Orain dejada txokora, paso Erauskinek Erne. Lemoako pilotaria. Retegi, 6. kuadrotik. Orain pilotari emanez, Erauskin. Hotxe dokerako pilota. Txokoan utzi iritsi Retegi. Dejada Zabalera, hortxe da Erauskin iritsi eginda. Lanak orain Bizkaitarraren zatez, eta iritsi pilota horretara, 32. Hortxe irabazi du partidu erdia Retegi. Bai, tantu oso gogorrak, Erauskinek tope den jau, haitu alein ikustize tantu dut arratxi akurtzen, ezin izan dugu. Oso ondo Retegi, Defensan ondo. Ondo, eta eratzen nien berak eskerra espasau. Pilota gaiztoak eraman ditu. Gero bera erasora. Dejada horrekin iritsi Erauskin. No, eskerratik. Profesionaletan, lehen mailan. Ez da, izaten beti txapela duten da, ez da, izaten onena, beti gora gaitzen dugina. Erauskin aukerako pilota bai. Retegirentzat. Ondo defentsan Bizkaitarra. Eta gora, orain bai, txapela Julen Retegirentzat. 22. Eta amairu, partidu zoragarria. Eta merezitako txaloak bientzat. Bientzat. Partidu nahiz de biharren zatitzen alde bat eragun, zatitzen lan asko inoen da.